Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Guy de Maupassantren Menuet eta Gaua. Euskarazko itzulpena, Josu Zabaleta. Guy de Maupassant Normandian jaio zen 1850ean eta Parisen hil 1883an. Prusiaren eta Frantziaren arteko gerran parte hartu zuen eta gerra bukatu ondoren armadako ministerioan lan egin zuen. Flauberten aholkuei eta zuzenketei esker hasi zen Guy de Maupassant literatura ihardunean. Naturalismoak izan duen idazle garrantzizkoenetako bat izan zen. Besteak beste, 300 bat ipuin idatzi zituen, eta hainbat bildumatan argitaratu. Fantasiazko ipuinek, gaur hona ekarri ditugunak bezalakoek, leku garrantzitsua hartzen dute Maupassantren obran. Askotan esan izan da Maupassantren gaixotasunetik sortuak direla ipuinok, eta ez da harritzekoa uste hori izatea gaixotasun horren historia ezaguturik. Ez da ahaztu behar baina, fantasiazko ipuinak hasieratik daudela Maupassantren ipuingintza oparoan. Ez zegoen eroturik ipuin horiek idatzi zituenean. Ez dira eromenaren fruitu. Erotzen hasten denean, hain zuzen, alde batera uzten du literatura, zalantzak ditu, eleberriak hasi eta bukatu gabe uzten ditu, eta gero ez du gehiago idazten, literaturazko sormenerako bere buruaren kontrola behar duelako, eta ez duelako horrelakorik. Litekeena da, hasieran, Maupassantren fantasiazko lehenengo ipuinen gaiak ikasiak izatea. Baina oroar, zinez esan daiteke, Maupassantren autoskopiatik, bere barne mundu esturaz betetik direla sortuak. Beldurra da hain zuzen, fantasiazko ipuinok lotzen dituen aria. Beldurraren iturburua ez da arrisku jakin ezagutu bat, arrazoizkoa. Arrazionalizatu edo arrazoiaren neurrietara ekarri ezin daitekeena baizik. Maupassantren ipuinetan gauak eta bakardadeak prestatzen dituzte fantasiazko mundua sortzeko baldintzak. Orduan aski da ustekabeko gertaera bat, zentzumenen hutsegite bat, arrazoimena zalantzatan sardadin, kontaera mundu arrotz itomenezkoan sardadin. Fantasiazko literatura klasikoan ez bezala, Maupassantren historietan ez da naturaz gaindiko inguruneren beharrik. Fantasiazko mundua errealitatean txertatuta dago guztiz, eta horrexek egiten du hain zuzen, sinesgarriago eta kezkagarriago. Zentzumenen hutsegite batetik etor daitekeen beldurrari, izu laborriak eta eromenak jarraitzen dio, ezin geratuzko zurrunbilo batean. Menuet. Paul Bourget. Zori gaitzan diek ez nauteia bat ere tristatzen, esan zuen Jean Bridel, zinez gogortzat hartua zegoen mutilzarrak. Oso hurbiletik ikusia dut gerra. Bat ere gupidarik gabe igarotzen nintzen gorpuen gainetik. Izadiaren edo gizonen ankerkeria bortitzek lastura eta sumindura eragin dezakete. Baina ez dizute eragiten gauzatxo etxigarri batzuk ikustean, bizkarrean eragiten dizun oskirri hori. Izan daitekeen oinazerik bortitzena ama batek aurra galtzea,
edo gizon batek ama galtzea da, dudarik gabe. Hori gauza bortitza da, ikaragarria. Horrek azpikoz gora jartzen zaitu, urratu egiten zaitu. Baina hondamen horietatik sendatu egiten zara, odol zaurietatik bezala. Hain zuzen ere, badira topaketa batzuk, ikusi ez ikusi sumatzen ditugun gauza batzuk, atsekabe sekretu batzuk, soriaren okertze batzuk, gure baitan gogo eta mundu mingarri bat eragiten dutenak. Gure aurrean bapatean sufrimendu moralaren ate misteriozkoa zabaltzen digutenak. Oinase moral korapilatuak, senda ezinak, are sakonagoak arinak baitirudite. Are erreagoak ia ezina txikizkoak baitirudite. Are zitalagoak gezurrezkoak baitirudite. Halako tristura hildo bat uzten digutenak ariman, halako garrastasun zantzu bat, halako etximen bat, luzarora baizik ezinken dezakeguna. Nik baditut beti begien aurrean bizpairu gauza beste zenbaitek ziurraski erreparatu ere egingo ez lituzketenak. Baina nire baitan ziztada luze mehe senda ezinak balira bezala sartu zaizkidanak. Zuk ez didazu ulertzen behar bada sentimen bizkor horietatik geratu zaidan zirrara. Bat kontatuko dizut, besterik ez. Oso zaharra da, baina atzokoa balitz bezain bizia. Baliteke nire samurtze honen errudun, nire irudimena baizik ez izatea. 50 urte ditut. Garai hartan gazte nintzen, eta zuzenbide ikasketak ari nintzen egiten. Triste samarra, ameslari samarra, malenkoniazko filosofia batez beratua nintzen. Ez nituen atsegin ez kafetegi zaratatsuak, ez lagun oiulariak, ez neskatuntunak. Goiz jaikitzen nintzen. Eta goizeko 8 aldera Luxemburgeko mintegian bakarrik paseatzea nuen nire gozamenik handienetako bat. Ez alduzu ezagutu zuek mintegi hura. Beste mende batetik ahaztuta utzitako lorategi bat bezala zen. Atxo zahar baten irribarre gozoa bezalako lorategi polita. Ezi ostotxuz bereitziak ziren bide estu ordenatuak, bide bareak, zehazki eta arau zinauzitako bi horma ostotxuren artean. Lorategi zainaren aiotz zorrotzak etengabe esartzen zituen lerroan adarritxitura haiek. Eta zabalgune, lore multzoak aurkitzen ziren, edo zuaizka zerrendak ibilaldi bat egiten ari diren eskola umeak bezala zerrendan jarriak, arroza landare bikainak, edo fruitu arbolasko erregimentuak. Basotxo zoragarri horren bazterroso batean erleak bizi ziren. Haien lastozko etxe oletan zentzuz zabalduek, eguzki aldera irekirik zituzten bere atetitare baten tamainakoak. Eta bide guztietan barrena aurkitzen ziren somorro burrumbari urrekoloreko horiek, baketegiaren egiazko jabeak, ibilbide eta zidorraietako egiazko pasealariak. Ia goizero joaten nintzenara. Aulki batean eseri eta irakurri egiten nuen. Batzuetan, hala ere, liburua belaunetara erortzen utzi, eta ametsetan hasten nintzen, nire inguruan Paris bizitzen entzuteko, eta antzinako erako ostape haietan amaigabeko atseden bat hartzeko. Baina berehala hartu nintzen, ez nintzela leku haietara langa zabaltzen zutenetik bertatik joaten zen bakarra. Eta aldian behin, aguretxo berezi bat topatzen nuen aurrez aurre, lore multzo baten ertzean. Seilarrezko belarridun oinetakoak erabiltzen zituen. Galtza bularreko dunak. Lebita tabako kolorea, Espainiako modura. Farfalla zerrenda bat gorbata gisa, hileruzeko kapelu gris egalzabal bat euritea gogora ekartzen zuena. Iarra zen, oso iarra, ezurtsua, keinukaria eta irribarretsua. Haren begi biziek betazalen mugimendu etengabe baten azpian taupadaka egiten zuten dardaraz. Eta urrezko kirtendun eskumakila bikain bat zuen beti aldean. Beretzat inondik ere, oroitzapen zoragarriren bat zekarkiona. Agure hark harritu egin ninduen hasieran. Gero, neurriz goitiko jakingura piztu zidan.
eta ustozko hormetatik zehar zelatatzen nuen, eta urrundik jarraitzen nion, ikusez nintzan basotxoen ertzean geldituz. Eta horranon, goiz batean, bere ustez bakarrik zegoela, mugimendu bitxi batzuk egiten hasi zen. Jausitxo batzuk hasieran, gero erreberentzia bat. Ondoren dantza gurutzatu oraindik aski bizi bat dantzatu zuen bere hankama inguaz. Gero jiraka hasi zen galaiki, salto txoka, modu harrigarri batean igituz, bere txotxongilo gorputz xumeak iribilkatuz, aurre utxera agur samurgarri eta irrigarriak eginez. Dantzan ari zen. Harriduraz surturik geratu nintzen, bietan nor zen soro neure buruari galdetuz. Ura, ala ni. Baina bapatean gelditu zen. Antzeslaria antzeslekuan bezala aurreratu zen, makurtu zen, eta irribarre sotilak egiten zituen eta musuak botatzen antzeslarien gisa. Bere esku ikaratiaz, zuaitzin hausizko bilaretarantz. Eta seriotasun handiz hasi zuen berriro bere pasea bidea. Egun horretatik aurrera ez nion gehiago begiak kendu. Eta goizero ekiten zion berriro bere ariketa funtzik gabekoari. Harekin hitz egiteko gogoero bat sartu zitzaidan. Arriskatu nintzen, eta diosaleginek esan nion. Eguraldi ona dugu gaur, jauna. Makurtu egin zen. Bai, jauna, garai bateko eguraldion egiazkoa hain zuzen. Handik 8 egunera, adiskide eginak ginen, eta haren historia ezagutu nuen. Dantza irakasle izana zen operan, Luis Amabosgarrenaren garaian. Eskumakila bikainura, Clermonteko kondearen oparia zuen. Eta dantza aipatzen zitzaionean, ez zuen hitzjarioa eteten. Ona zer kontatu zidan egun batean. Nik astrizekin ezkondu nintzen, jauna. Egingo dizutaren ezaguera nahi baduzu, baina oso noizean behin baizik ez da etortzen ona. Lorategi hau dugu gure atsegina eta gure bizitza. Hauxe dugu lehenagoko garaietatik geratzen zaigun gauza bakarra. Iruditzen zaigu, hau ez bagenu, ezingo ginatekela bizi. Sarra eta dotorea da, ez da? Nire gaztarotik ezertan aldatu ez den giro bat arnasten dudala iruditzen zait hemen. Emazteak eta biok arratselde guztiak igaratzen ditugu hemen. Ni ordea, goizetik etortzen naiz, oso goiz jaikitzen naiz eta. Bazkaldu nuen bezain laster, Luxemburgeko lorategira itzuli nintzen. Eta berehala ikusi nuen nire adiskidea, amonatxo beltzez jantzi bati besoa emanez, eta harengana aurkeztu ninduen. Kastrizen, printzeek, erregeek, munduan maitasun urrin bat utzi zuela dirudien mende galaiark guztiak maite izan zuen dantzari handia. Arrizko olki batean eseri ginen, maiatza zen. Lore usain gozo bat zebilen zirimolan bidetxo garbietan. Eguzki eder bat irristatzen zen ostoen artetik, eta argitasun tanta zabalak ereiten zituen gure gainean. Kastrizen jantzi beltzak argitasunez blaiz irudien. Lorategia utzik zegoen. Alokairuko salgurdien hotza entzuten zen urruti. Azali esadazu bada, esan nionek dantzari zaharrari. Zer zen menueta? Dardara egin zuen. Menueta, jauna, dantzen erregina da. Eta erreginen dantza, ulertzen? Erregerik ez denez gero, menuetik ez da. Eta bat ere ulertu ez nion goraipamen ditiran biko luze bat hasi zuen izkera hanpurutsu batez. Pausuak, mugimendu guztiak, jarrerak azaltzeko eskatu nion. Nahaztu egiten zen, bere ezintasunean zuturik, urduri eta naigabeturik. Eta horretan, bapatean, bere beinolako lagun isil begiratuaren gana itzulirik. Elisa, nahi alduzu arren, nahi alduzu, egingo aldidazu mesede, nahi alduzu jaunoni menueta zer zen erakutz diezaiegun? Bere begi urduriak alde guztietarantz bihurtu zituen,
jaiki zen hitzik esan gabe eta gizonaren aurrean jarri zen. Eta ezin ahaztuzko gauza bat ikusi nuen orduan. Aurren milikeriak eginez zebiltzan hara ona. Elkarri irribarre egiten zioten. Balantza egiten zuten, makurtzen, jauziak egiten, antzinako mekanika apurtu samarren batek, peinola trebezia handiko langileren batek bere garaiko modura eginak dantzarazten zituen bi panpina zahar bailiran. Eta bihotza sentimen bereziz astoratua nuela, harima melankolia esanezinezko baten zirrarapean nuela nengokien begira. Agerpen negargarri eta barregarri bat zirela iruditzen zitzaidan, mende baten itzal modatik joana. Barre egiteko gogoa nuen, eta negar egiteko beharra. Bapatean gelditu ziren. Dantzako irudiak bukatuak zituzten. Zenbait segundo zutik geratu ziren, bata bestearen aurrean, modu harrigarri bateko keinuak eginez. Eta gero, sotinka besarkatu zuten elkar. Handik 3 egunera probintziara nindoan. Geroztik ez ditut ikusi. Handik 2 urtera berriro Parisa itzuli nintzenean, mintegia ezabatua zen. Zer bilakatu ote dira haiek? Beren beinolako lorategi maitatura, bere labirinto bideekin, bere antzinako urrinarekin eta bere bihurguneetako ostapeaiekin, dena galduta. Hilik ote dira. Kale modernoetan ote dabiltza, hara ona. Esperantzarik gabeko erbesteratuak bailiran. Menuet fantastikoren bat dantzatzen ari ote dira. Argi mutil espektro, hilerriren bateko altzifreen artean, bide hilobiz inguratuetan zehar, ilargiaren argitan. Haien oroitzapenak sorgindurik nauka, harrapaturik nauka. Zauri bat bezala dut nire baitan. Zergatik? Ez dakit. Barregarri irudituko zaizue hau guztia, ezta? Gaua. Amez gaiztoa. Irrika biziaz maite dut gaua. Nork bere herria edo maitalea maitatzen duen bezalaxe maite dut. Holdezko maitasun sakon mendera ezin batez. Nire zentzu guztiez maite dut, begiez, haiek baitute ikusten. Usaimenaz, arku zaintzen baitu. Belarriez, haiek entzuten baitute haren isiltasuna. Nire haragi guztiaz, ilunpeak lastantzen baititu. Enarak eguzkitan, goiz argietako aire urdinean, aire beroan, aire harinean kantatzen du. Mosoloak gauean zeharri ez dagi, orban beltz espazio beltzean ibiltari, eta iluntasun mugagabeak gozaturik, orditurik, bere oihu ozen erdiragarria jaurtitzen du. Egunak nekatu eta aspertu egiten nau. Sakarra da, eta zaratatxua. Nekez jaikitzen naiz, nagi janzten, damuz naiz irteten, eta pauso bakoitzak, mugimendu bakoitzak, keinu bakoitzak, hitz bakoitzak, pentsamendu bakoitzak, karga lehergarri bat jasotzen ari banintz bezalaxe unatzen nau. Eguzkia beheratzen denean ordea, halako poz lauso batek nire gorputz osoaren poz batek hartzen nau. Esnatu egiten naiz, piztu egiten naiz. Itzala handituz duan einean, oso bestelako sentitzen naiz neu ere, gazteago, kementsuago, erneago, zoriontsuago. Loditzen ikusten dut zerutik erortzen den itzal ilun handia. Ezin atxikizko,
Ezin barneratuzko uin bat bailitzan itotzen du iria. Eskutatzen du. Koloreak, formak ezabatzen ditu. Besarkatzen ditu bere suma ezinezko ukituaz etxeak, pertsonak, monumentuak. Ontzak bezala, gozamenaren gozamenez, oiuka hasteko gogoa izaten dut orduan. Katuak bezala teiatuz-teiatu ibiltzekoa. Eta maitatzeko desira gaindiezin bat pizten zait zainetan. Ibiltzera joaten naiz errebalilunetan, naiz Paris inguruko basoetan. Eta han entzuten ditut zelatari, nire arreba piztiak, eta nire anaia eskutuko historiak. Oldez maite den guztiak, hil egiten zaitu azkenean. Nola azaldu ordea zer ari zaidan gertatzen? Nola ulertarazi konta dezakedala ere? Ez dakit. Baina badakit horrela dela. Horra. Atzo beraz. Atzo alzen. Bai, inondik ere. Lehenago ez bazen behintzat. Beste egun batean. Beste hilabete batean. Beste urte batean. Ez dakit. Atzo bide zen nola nahi ere. Eguzkia ez baita atera. Ez baitu eguna argitu. Ez baita eguzkia gehiago azaldu. Baina noiztik dirau gauak? Noiztik? Nork esango du? Nork jakingo du inoiz? Atzo bada, arratsero ohidudan bezala atera nintzen afal ondoren. Oso eguraldi ona zegoen. Oso goxoa. Oso beroa. Eta bulebarretarantz jaisten ari nintzela, kaleko teiatuek nire gainean zeruan ebakitzen zuten ibai beltz izarrezbeteari begira nengoen. Egiazko ibai batek bezalaxe birarazten eta mugitzen baizuen argizagien erreka ibiltari hark. Dena garbi zegoen aire harinean, planetetatik hasi eta gaz muturretaraino, dena. Hainbeste argi zegoen piztuta zeru goian eta hirian, non ilunpea ere, argi iruditzen baizitzaidan. Gau argitsuak pozgarriago dira, eguzki beteko egunak berak baino. Bulebarrean kafetegiak distiratan zeuden. Barrez, paseatzen, edaten ari zen jendea. Antzokian sartu nintzen une batez. Zein antzokitan, ez dakit. Hain argi zegoen, non tristatu egin bain ninduen. Eta bihotza goibel samarratera nintzen galeriako urreetako argitalka bortitzagatik. Kristalesko argi armi-armaren distira artifizialagatik. Barandako susko esiagatik. Argitasun faltsu gordinaren malenkoniagatik. Xanpelizetara itzuli nintzen. Kontzertu kafetegiek suguneak ematen zuten horbelpean. Gaztainondoek pintatuak ziruditen. Argi horiak igurtzirik, zuaitz fosforesenteak bailiran. Eta elektrizitatezko lanpek, ilargi distiratzu zurbilen gizan, edota ilargiaren arrautzak bailiran zerutik erorita, perla erraldoiak nola, bizi-bizi, zurbil bihurtzen zituzten, beren argi nakaratu, misteriozko eta erregetiarrenpean gaz-sareak, gaz zikin gaiztozkoak, eta kolorezko kristalez kolorez hortak. Garaipen arkuaren azpian gelditu nintzen. Ibilbide ura, ibilbide luze, zoragarri, izarrez betea, zuzko bilerroren artean Paris aldera nola zioan ikusteko. Eta argizagiak. Argizagiak angoian, argizagi ez ezagunak, espazio zabal mugagabean aliritzira jaurtitako argizagi ez ezagunaiek, hainbeste amets, hainbeste gogoeta eragiten duten irudibitzi horiek marrasten. Buloineko basoan sartu eta luze egon nintzen. Zirrara berezi batek hartuan ninduen, ustekabeko emozio indarrandiko batek. Eromena izateko askorik beharrez zuen pentsamenduaren bizkorraldi batek hartua. Luzaro ibili nintzen. Eta gero, atzera itzuli nintzen. Ze ordu zen berriro garaipen arkuaren azpitik igaro nintzenean? Ez dakit.
Hirialoak hartzen ari zen, eta hodei beltz lodiak ari ziren zeruan zehar geldiro edatzen. Orduantxe sentitu nuen lehendabiziko aldiz, gauza bakanen bat, gauza berriren bat gertatu behar zitzaidala. Hotz egiten zuela iruditu zitzaidan, airea loditzen ari zela. Gaua, nire gau maitea, astuntzen ari zela nire bihotzean. Ibilbidea utzik zegoen orain. Bi udaltzain baizik ez ziren, salgurdien geltokian ara ona. Eta hiltzear ziruditen gazlanpek osta-osta argitzen zuten kalean, barazki eramaileen gurdi errenkada luze bat zioan joletara. Geldiro zioa zen. Azenarioz, arbiz eta asaz beterik. Gidariak lotan zeuden, ikusezin. Zaldiek pauso bera zuten beti. Aurreko gurdiari jarraituz, zaratarik gabe, zurezko zoruan zehar. Espaloiko argi bakoitzaren aurretik igarotzean, azenarioak gorriz argitzen ziren, arbiak zuriz, asak berdez, eta elkarren segidan igarotzen ziren gurdi gorriaiek guztiak, zuzko gorriz, zilarrezko zuriz, esmeraldasko berdez. Jarraitu egin nien. Gero, gu goialetik biratu nintzen, eta bulebarretara itzuli nintzen berriro. Ez zegoen inor. Eskafetegi argiturik, beranduturen bat edo beste, presaka. Inoiz ez dut ikusi Paris horren hilik, horren utzik. Ordulari atera nuen. Ordu biak ziren. Ibili beharrak bultzatuta bezala nindoan. Bastilaraino joan nintzen beraz. Ara iritsita, ura bezain gau ilunik inoiz ez nuela ezagutu hartu nintzen. Uztaileko koloma bera ere ez bainuen ikusten, eta haren urrezko jeinua iluntasun barnera ezinean galdurik bai zegoen. Lainozko ganga espazioa bezain lodi batek itoak zituen izar guztiak, eta bazirudien lurrera jaisten ari zela, era bat deusesteko ura ere. Lehengo bidetik itzuli nintzen. Inguru guztian ez egoen inor. Chateau d'Oko plazan, hala ere, ia topoz-topo jo ninduen moskor batek, eta han nonbait galdu zen. Denbora pixka batez, haren urrats koloka zaratatsuak entzun nituen. Montmartreko Faubourg aldean, salgurdi bat igaro zen alderantz. Deitu nion. Samaltzainak ez zidan erantzun. Drouot kale inguruan emakume bat zebilen. Jauna, entzun! Pausua arindu nuen ark luzatzen zidan eskuari ihes egiteko. Gero eserrez. Bodebil aurrean trapu biltzaile bat espaloi basterrak miatzen. Haren linternatxoa zoru ondo-ondoan zebilen. Ze ordu dugu adizkidea? Galdetu nion. Nik aldakit, erlojurik ez dut, jaurti zidan porrustaka. Bapatean ohartu nintzen gazargiak itzalita zeudela. Badakit goiz itzaltzen dituztena, eguna argitu aurretik urtaro honetan. Baina eguna argitzea urruti zegoen oraindik, oso urruti. Ea, noan joletara, pentsatu nuen. Han behintzat bizi arrastoren bat izango da eta. Eta arantzabiatu nintzen, baina ibiltzeko lain ere ez nuen ikusten. Geldiro nindoan, basoan ibili oiden bezala, kaleak kontatuz eta zein ziren gogoratuz. Kredit Lione aurrean, zakur batek zaunka egin zuen. Ramon kaletik hartu nuen, galdu egin nintzen. Nora ezean ibili nintzen puska batean. Gero, inguruan duen burdin esiagatik burtsa ezagutu nuen. Paris lotan zegoen oso osorik. Lo sakon beldurgarri batean. Urrutiko lekuren batean hala ere, salgurdi bat zebilen, bat bakarra. Lehentxo nire aurretik igaroa agian. Ura harrapatzen alegindu nintzen, haren gurpilen hotza zetorren aldera jarraituz. Kale bakarti beltz-beltzetan, eriotza bezain beltzetan zehar.
Berriro galdu nintzen. Non ote nengoen? Nori bururatzen saioka sargiak horren goiz itzaltzea. Ez da oinezko bat ere, ez da berandutu bat ere, zelatari bat, ez hogara dagoen katuaren miaurik, zerrez. Non zeuden bada udaltzainak? Nire artean pentsatu nuen. Oihu egingo diet eta salduko dira. Oihu egin nuen. Inork ez zidan erantzun. Oso zen ari nintzen deika. Nire ahotsa oihartzunik gabe joan zen egan, ahul. Gauak, gau barrendu ezin arkitoa, mazpildua. Garrasika hasi nintzen. Lagundu! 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 Nire dei etxigarriak ez zuen erantzunik izan. Ze ordu zen bada. Atera nuen ordularia, baina pospolorik ez nuen. Ezagutzen ez nuen bezalako pos harrigarri batez entzun nuenaren mekanika xumearen tik-takotxa. Bazirudien bizirik zela. Ez nengoen horren bakarrik. Hura misterioa. Berriro ekin nion bideari, itxuaren gizan, hormak makilaren punta zukituz, eta une oro begiak zerurantz jasotzen nituen, eguna noiz argituko. Zerua beltz zegoen ordea. Dena beltz, iria bera baino ere beltzago. Ze ordu ote zen? Denbora infinituan eraman oinez, hala iruditzen zitzaidan. Hankak makurtu egiten baizitzaizkidan nire soinaren pisuaren azpian, bularrak taupadak jotzen zizkidan eta sekulako gozea nuen. Topatzen nuen lehenengo kotxe sarreran txilina joko nuela erabaki nuen. Kobrezko botoiari tira egin nion eta txilina jo zuen etxeo zenean. Modu berezian jo zuen, etxean otso zen ura baizik ez balego bezala. Zain egon nintzen, ez zuten erantzun, ez zuten atea zabaldu. Berriro jo nuen. Berriro egon nintzen zain, eserrez. Beldurtu egin nintzen. Urrengo etxe bizitzara joan nintzen lasterka, eta 20 aldiz jo nuen txilina atezainak lotan egon beharko zuken pasabide ilunean, baina esen esnatu, eta aurrerago jarraitu nuen, ateetako eraztunetatik edo botoietatik nire indar guztia estiraka, zabaldu nahi ez zuten ateaiek ostikoz, makilaz, esku eskolpatuz. Eta usterik gutxienean, holetara iristen ari nintzela ohartu nintzen. Holak mortu zeuden, ez zaratarik, ez mugimendurik, ez kotxerik, ez gizonik, ez barazki eskutada bat, izlure bat, utzik, geldi, abandonaturik, hilik. Ikaragarrizko beldur batek hartu ninduen osorik. Zer ari zen gertatzen? Aijangoikoa, zer ari zen gertatzen? Alde egin nuen handik. Ordua ordea? Ordua? Nork esango zidan ordua? Ordulari batek ere zuen ordurik ematen kanpandorreetan ez monumentuetan. Nire ordulariaren beira zabalduko dut eta atzez astatuko dut orratza, pentsatu nuen. Atera nuen ordularia, baina ez zuen taupadarik jotzen, geldirik zegoen. Eserrez. Eserrez. Ikara bat ere ez hiri osoan. Argitxo bat ere ez. Aizeren igurtzitxo bat ere ez. Eserrez. Eserrez. Salgurdiaren burrumba urruna bera ere ez. Eserrez. Ibai ertzeko kaietan nengoen, eta izotz giroa zetorren ibaitik. Zena ibaia baote zioan oraindik. Horixe jakin nahi esan nuen. Eskailera topatu nuen. Jaitsi nintzen. Ez nuen entzuten ibaiko ura zubiko arkupean borborka. Eskailera maila gehiago. Gero ondarra, lokatza, gero ura. Besoa busti nuen, bazebilen, bazioan. Hotz, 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 ia izosturik, ia agorturik, ia
hilik. Eta ongi konturatzen nintzen, ez nuela berriro gora igotzeko indarrik izango. Eta antxe hilko nintzela. Ni ere, gozez, nekez eta hotzez. Entzun dituzu Guy Maupassantren Menuet eta Gaua, Josu Zabaletaren euskarazko itzulpenean. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinoa da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 bikoitz .freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!